Mugazerga hori izan da 2025 ekonomian hitz gakoetako bat. Munduko harreman komertzialak hankaz gora jarri ditu Donald Trumpek eta Estatu Batuen eta Txinaren arteko merkataritza lehia bizia izan da. Euroguneko ekonomiak uste baino hobeto eutsi badio ere, industriak hartu du kolperik handiena, bereziki altzairugintzak eta automozioak. Very tough traders. Is a major blow to the world economy. Always ready for a good deal. Thank you very much, Mr. President. So we keep it on the table. Testu inguru honetan, euskal ekonomian errotze operazioak izan dira albiste nagusi. Batetik talgo eta bestetik aiesaren alor teknologikoa Ibermatika barne. Erabakiguneak berriz ere Euskadira ekartzeko operazioak izan dira injustu ere. Gainera, aurten Donostian inauguratu da Europako ordenagailu kuantiko potenteena. A este tren le quedan todavía muchos kilómetros. Aiesa arrakastatua izan dadin Euskaditik. Kataluniako enpresarien ordezkariek txalo artean egin diote ongi etorria Sabadell bankuko presidenteari. Me alegra mucho el desenlace de esta larga historia. Es una oportunidad perdida para todos. Bas kuantuma edo Euskal kuantumak munduko azkarrenetakoa da eta Europako mota honetako bakarra. Apirilean izandako itzalaldiak izua zabaldu zuen gizartean, zaurgarritasun sensazioa eta ikamika sare elektrikoaren egoeraren inguruan. Oraindik ez da argitu zerk eragin zuen sarearen erorketa. Normaltasuna hankaz gora jarri du, bapatean eguerdiko 12 bueltan argindar itzalaldiak. Dena dago itxita. Agian ordu tardi. Es un colapso porque el metro no funciona, el tren no funciona. No hay ni metro ni cobertura, el caos. Sí que se ha estresado la gente un poco. El número de averías que hemos sufrido tardaremos en cuantificarlas. Hegazti gripea, behien dermatosia, tuberkulosia eta azkenik txerrien izurria. Epidemiek gogor kolpatu dute lehen sektorea Gabonen atarian. Intsektuen bidez zabaltzen da gaixotasuna. Bat biztatuta da nahi gilbidea, eta zehatikan, beste ze kulpa dake. Larria da. Este riesgo se puede propagar mucho. Baina ez bairik gabe, etxe bizitzarena da aurten gizartearen kezka nagusietako bat. Prezioek burbuilaren garaikoa gainditu dituzte. Euskadin metro kuadroa 3.000 eurotik gora kokatu da eta EAEko populazioaren ia erdia tentsio eremuetan bizi da. Etxe bizitzen prezioak ikusita, ezinezkoa da. Erosketa imposible dago. Datorren urtean 3.600 etxe bizitza egongo dira obretan. Datozen 3-4 urtetan nik uste dut ja emaitzak ikusten hasiko gerala. Greba orokorrera goaz, gutxieneko soldata igo behar dalako, soldatak Euskal Herrian erabaki nahi ditugulako. Ate guztiak itxi dizkigutelako. ¿Cuál es la aportación de ELA al conjunto de la sociedad vasca?